orain dela 30 urte, fakultateko azkeneko kursoan nengoela. Bueno, nik filologia ingelesa ikasten ari nintzen, bai. Baina, beste hizkuntza bat, bueno, ez da hitz oso politia, baina arraroa dena, arraroa den bat, ere ezagutu nahi nuen. Ez dakik eskero nondik datorren, ez da? Eta gure hizkuntza, Japoniaren jatorria ere ez dakigu. Orduan, Japonia ere oso, nola da, parienterik gabeko hizkuntza da, aizolatua bezala ez. Orduan, niri berdin zitzaidan, zeo zer, hizkuntza bat arraroa dena, ez? Desberdina edo japoniarra bezala, kiderik edo ez zuena, ez? Edo seniderik edo? Bueno, kidea izan dere, ez da importa, baina, dana arraroa dena, oikoa ez dena. Eta orduan, kasualitatez, irakasle batek esan zigun, euskara ikasteko taldetxo bat osatu nahi zuela. Bera hangoa zen edo? Japoniarra. Japoniarra. Eta gara hartan, bera zen euskara ikasi berria. Euskal Herrian, 7 hilabete edo pasako zituen, eta hemen euskara ikasita Japonea itzuli zen. Berak esaten zidan. Berak euskara ez azteagatik klasea eman nahi zuela. Orduan, hasieratik dana euskaraz eman zigun, eta 5 lagun apuntatu ginen. 5 lagun. Eta oso dena ematen ginen, lagunen artean, eta irakaslea oso ona zen klasea emateko. Oso, nola da, entretenigarria edo oso politia. Eta horrela jarraitu genuen. Eta, pixkat harrapatu zintun hizkuntzak, erakarri egin zintun hizkuntzak, ez berak agian erakusteko moduagatik edo... Bai. Euskara bera ere erakargarria eta klasea ere oso politia zen, eta horrela. Ze oroitzapen duzulen klase hartaz? Oso oroitzapen hona da. Ze ikasi zenuten edo, gogoan daukazu? Gogoan, bai. Hasi ginen, nola da, guk erabiltzen genuen Ialgiadi izeneko testu liburua. Orain ez dago, eta liburuetan etortzen ziren elkarrizketak, edo komikia bezala, 18 lauki egoten ziren, eta hori, klase batean, danak buruz ikasi behar genuen. Errepikatu, eta gero buruan geratu arte. Eta gero, guk gero, fakultatea bukatu den lanean hasi nintzen. Baina, euskararekin jarraitzen duen nire kabuz edo. Taldetxoak ere segitzen zuen, baina, gero, zenbat eta gehiago jakin, euskaraz, orduan eta gogo gehiago piztuko zaizu hemen ona etortzeko gogoa edo. Piztu zitzaizunez, ona etortzeko gogoa. Bai, Euskal Herria nolakoa da ikusteko eta bertako euskara entzuteko, ez da. Eta orduan, rendan naren nintzen, baina udako oporretan, 2 astetako etorri nintzen. Nora? Udako oporretan, 2 astetako etorri nintzen. Ze urte zen? 85. Asuma neukan, nonbaiten, master bat egitea euskarari gainean. Bai. Eta sartu nintzen, masterko kurso batetara. Azterketa eta dana pasata, azterketa preparatu behar nu. Asko ez? Baina. Azterketa oso gogorra zen. Banekian gogorra zela. Eta, sartu nintzen. Eta euskarari buruz, ikerketa egiteko asmotan, ez? Eta nik egin nahi nuen ikerketa batzuk euskalki baten gainean, ez batoari buruz. Baina urte hartan ez nekan dirurika honea etortzeko. Eta kasualitatez, urretxoko neske batekin topo egin nuen. Bai. Eta ordu, neska horrekin pixkata hasi nintzen, urretxoko euskara ikasten eta, baina neska hori, ez nez oso ondo akordatzen, neska horrekin ez nahi jarraitzen. Laguna bezala bai, baina euskararekin ez dakik oso lanpetuta ibiliko zen edo, dana horretekan irabete batzutara, azpeiter batekin topo egin Tokion bertan. Topo edo, hobeto esan da, gara hartan bizi zen, zestuko moja bat Tokion, eta berak aurkeztu zidan. Honea etorri da azpeitiko metiru bat Tokion bizitzea, eta nahi bali batzu aurkeztuko dizut, eta horrela. Orduan,
masterreko tesisa preparatzeko, mutilo horrei eskatu nion laguntza. Bai. Zure eskala ikasi nahi dut, eta horrela ez, kontratatu nuen. Pagatuta egiten genuen, lan hori. Bai. Eta berak proposatu zizun agian, hemengo hizkera aztertzea, bera hemengoa izan da? Bera proposatu zinik, zu azpeitea razaya, eta orduan zuk zure eskera niri eman. Horrela. Euskalki bat berdin zaidan, edut euskalki, baina kasualitatez azpeiter batekin topo egin nuelako. Horregatik hasi nintzen. Masterraren gaia zen, azpeitiko adiz trinkoaren egitura edo horako zerbait, niko egindako buruz. Eta hemen adiz trinkoak norakoa diren, hori azterretu nituen. Gero pasan nintzen doktoradoko kursua, eta orduan tesis potenteagoa egin behar nuen, eta orduan etorri nintzen honea. Nik uste euskalki guztiak bereziak direla, bakoitza bere ezaugarria dauka ez da. Hemen ere badaude ezaugarri asko, morfologikoki edo fonetikoki edo arror askotan ez da. Eta gero konturatzen ez generazio hori normala da, aldatzen dikoala eta bar. Orain asko interesatzen zait azentuarena. Hori ikertzen ari zara orain edo? Bai. Azpeitean egon da, eskera arriskuan dagoela ez da somatzen ez da. Baina alde batetik, eskera dakitenen kopurua handitzen ari dela, hori bai. Seguru nago, adibidez. Lehenengo aldiz etorri nintzen nian eskalderira, eta eman dezaken sarotu naizela Donostiako Parte Zaharreko taberna batetan ez, eta hasi naizela eskeraz eskatzen. Orduan, asko eta asko kezekien eskeraz erantzuten. Eta ni txokatute, eskalderra etorri naiz, eta orain erretaz hasi behar. Eta horako esperientzia asko daukat. Baina azken horreta betan, joten baldin banaiz Donostiko taberna batean, eta eskatzen nazten banaiz eskeraz, ia danak dakite. Eta konturatzen naiz, kamareroak eta kamarerak nahiko gaztea die. Horiek ikastoratik ateratako izango dira. Orduan ikastorak, kriston bultzatu duela, hori bai. Baina gero beste aldetik, lehenko egunean, Elgoibarreko eskola batean izan nintzen, gaztetxoekin egoteko, eta hango irakasleak asko kejatzen ziren. D ereduko eskola da, eta danako eskeraz ematen dute. Baina ikasleek, klasetik kanpo, ez dutera tutiko hitz egiten eskeraz. Eta naiz eta D ereduko eskola izan, horretik nahiko eskera maila kaskarrakin ateratzen direla. Hori kezkatzekoa da ez da. Orduan, alde batetik, jakin badakite. Gero eta gehiago, jakin badakite, baina erabili ez. Ikuset, hizkuntza bat erabiltzen dugula, beharru dugulako. Orduan, eskararen beharra ez baldin bat sentitzen, oso zaila izango da. Agian hortan, sentimendu horretan, erabilgarritasun horretan eragin behar da. Hori. Ezin dugu inori beharrotu ez da, hizkuntza bat erabiltzea. Orduan, beharrarik sentitzen ez baldin badete oso zaila izango da. Baina konsientzi kontuari izango da, klaseak ematen ditutan, eskera klaseak. Liburuan bertan? Tokion eta Osakan, bi lekutan. Zenbat ikasle dituzu? Kurso honetan 40 edo izan ditut. Bi lekutan, Unibertsitate mailakoak dira? Bai. Eta horretik aparte ez, gaur egun internet esker, edozen momentutan euskarazko irratia, telebizioa eta entzun da ikusi dezakezu ez da. Ni hona etortzen ez, printzipioz, nire ikerketarako datuak jasotzea. Hori da nire lan ofiziala. Horretik aparte, denbora liburean aprobetxatuz, egiten dut Japoniako agozko tradizio genero bat den rakugoa izeneko agozko tradizioaren emanaldia ematen. Eta hemen ematen duzu? Azpeitin behin bakarrik egin genuen. Eta orain aste hauetan eman duzu edo? Joan den larun batean, Lazkaoko Maizpiden, larun batean ez, aste artean Lazkaon, eta larun batean Bilbon, bi saio.
egin genituen. Egin zenituen, Bai. eta pozik. Bai, oso ondo atera zitzaigun. Baina, ni ez naiz kontatzen, errakugoa. Ni naiz itzultzailea eta ekoizlea. Eta hemengo lagun batzuk kontatu edo antzesten dituzte. Bai. Eta jendeak kuriosidadea izaten du. Bai, nik uste baietz. Bai. Eta datozen egunetan ere beste saiori baduzu aurre ikusita edo? Bai, hilaren 12an Tolosan. Tolosan. Eta 14an Ordizin. Eta ikusi ez duenarentzat pixkat nola deskribatuko zenioke ikuskizun hori? Bai, rakugoa da, esan deten ez, Japoniako ahozko tradizional genero bat. Eta historio motzak dira, eta humorezkoak, parre egitekoak dira. Eta orduan, deituko dugu rakugoa kontatzen duen rakugolaria deituko dugu. Eta rakugolariak kimonoza jantzita, da beti eserita kontatzen du. Bai, bakarrik, Orduan berak egin behar dikiu paper guztia. Bai, eserita. Orduan mugimendu gehiagirik gabe. Abaniko bat eta oial bat lagun, testerik ez. Oso simplea da. Eta horrela, hasi nintzen hemengo lagun batekin, hura da antzerki munduan asko ediritakoa. Eta bere proposatu nion, animatzen den, rakugoa derakoa egiten. Eta animatzen izan, eta horrela hasi ginen, 2012 urtean saioa ematen pixkanaka. Eta joan den irarean, beste bat apuntatu zen, rakugolari bezala, eta txanda honetan beste bat. Eta orduan 3 rakugolari dauzkagu. Bai.